Naizta Loyola auzo bat zela, jakin banekien jakin, pizkat liatu egin naiz hemen, GPS zar batekin. Madrilene naiz sekula galdu, ta gaur Donostin bai enfin, ia trago hau gozotzen zaidan, bertzo errondan zuekin. Etorri zaigu galdu eginda, jakin oteleike nola, horrelako bat egin ez dunik, ezin ukatu inola. Zu galdu zera baina hemen zaude, taurain ez dio ajola. Zuk gehiagitan entzungo zenun, San Ignacio de Loyola. Eta nokartu toldo horreri, benetako tangen trazak, ala ta guztiz nora naraman, tangaitzaren jolazak. Tenderetetan eta jantzita, tanga piloa demazak, eta itzala gordetzen dute emakumenak zein plaza. Hau oso plaza bitxia data, ematen du zer esanik, bertan dagoen irudi hori hain xelebrea izanik. Horregatikan galderatxo bat hemen egin nahi nukenik, zuetatik inork baltzekien aulatxari plaza danik. Gure Loyola fama dezagun, badugu eta gogorik, ez da faltako musika hotxik, ez da faltako bersorik, ez da izango nik Donostian ez hautzez dudan txokorik. Bai baina jaunak hau dago ezer, Loyola bezelakorik, Loyola bezelakorik. Ba ote dago ezer munduan, auzo honek ez daukanik, zerrenda luze egin digute, burua martxan daukat nik, luna de mielik eingabean az, baina nik gaurtik badakit, eskondu ere eingo nintzake, ona etortzeagatik, ona etortzeagatik.